Koloretako irudiaren ezaugarriak ezagutzeko, behar beharrezkoa da lehenengo, koloreen ezaugarriez eta ezaugarri horiek adierazteko erabiltzen den iztegi bereziaz jabetzea. Eguzkiaren argi zuria prisma optiko bat zeharkaraziz banandu egin daiteke. Hori egiten denean, kolore sorta agertzen da gure begien aurrean, Sorta horren mutur batean urdin iluna nabarmentzen da eta beste muturrean gorria. Espektroaren bi muturrak elkartzen baditugu bi koloreren bat egunetan kolore berri bat sortzen dela ikus daiteke. Irudi dioni zirkulu kromatikoa deritzo. Ikus dezagun zirkulu kromatikoa zehatzago. Bertan hiru eremu handi ikusten dira bakoitza bere kolorea duelarik. Batek gorria, beste batek berdea eta hirugarrenak urdina. Kolore primarioak dira. Euren artean batez besteko egokiak erabiliz nahastuz gero, beste kolore guztiak lor ditzakegu. Horixe da, hain zuzen ere, kolore primarioen ezaugarri nagusia. Berriro, zirkuluari behatuko diogu. Bertan, kolore primarioen artean, beste iru eremu agertzen dira beste hainbeste koloretakoak, magenta, horia eta ziana. Kolore hauei, kolore osagarriak deritze. Beste gauza bat ere, ikus dezakegu zirkuluan. Alegia, kolore primario bakoitza bere osagarriaren aurrean dagoela. Horrela bada, magenta berdearen aurrean dago, Ziana gorriaren aurrean eta horia urdinaren aurrean. Kolore osagarri bakoitza bi kolore primarioren nahasketatik sortzen da. Beraz, gorria eta urdina nahasten baditugu, magenta lortuko dugu. Urdina eta berdea nahastuzkero, gero, ziana. Eta berdea eta gorria nahastuta, horia. Zirkulu kromatikoko koloreak argitzeko zuria nahaztuko diegu eta iluntzeko beltza. Koloreak ez zuriaren ez beltzaren arrastorik ez duenean asea edo garbia dela diogu. Koloreak sailkatzeko transmititzen dituzten sentsazioez ere balia gaitezke. Horrela bada, kolore beroak eta hotzak daudela esan daiteke. Urdina, ziana eta berdea, kolore hotzak lirateke, izotzarekin eta oroar neguko eguraldiarekin lotzen direlako. Kolore hauek, argazkiei ostasuna eta depresio sentsazioa eransten diete. Horia, gorria eta magenta, kolore beroak lirateke, oroar, zuarekin eta udarekin lotzen direlako. Kolore hauek argazkiei berotasuna eta alaitasuna erantzten diete. Zuri beltzeko argazkietan bezalaxe, koloreetako argazkietan ere, eguzkiaren posizioak eragin nabarmena dauka. Edo nork ikus dezake, egun sentiko eta arratseko argiak kolore laranja duela, eta eguerdi partekoak zuria. Eguzkiaren izpien norabidea aldatu egiten da eguzkiaren mugimenduaren arabera. Gainera, udaberrian eta uda partean eguzkia gorago dago eta izpiak zuzen-zuzen datoz lurrera. Udazkenean eta neguan ordea, eguzkia beherago dagoenez, izpiak zeharka datoz. Beste alde batetik, egun ganduek argi lausoagoa eskaintzen dute argazkiak egiteko, itzalik ere ez da izaten egun ganduetan. Koloreak ere zurbilagoak izaten dira oroar. Hala ere, eguzkipean hainbat isla eta distira sortzen duten eta ateratzeko aintzailak diren koloreak, egun ganduetan berezko intentsitate eta sakontasun guztiaz impresionatuko dira. Koloretako edozein argazkitan ikusten ditugun kolore masak kontraste iturri dira kontrasterik handiena zirkulu kromatikoan aurrez aurre dauden koloren artean izaten da. Horrela bada, gainazal gorri bat, gainazal zian baten ondoan badago, bilen artean kontraste kromatikorik handiena izaten da. Gauza bera gertatzen da urdinaren eta horiaren artean edota magentaren eta berdearen artean. Gainera, koloreak zenbat eta aseagoak izan, orduan eta kontrastea handiagoa izaten da. kolore indartsuak dauzkaten argazkiak oso deigarriak izaten dira. Dena dela, kontuan izan behar dugu, argazki batean kolore batek edo gehienez bik nagusitasuna daukatenean argazkia interesgarria izan daitekeela. Baina kolore indartsu asko badauzka, argazkia ulerkaitza bilaka daiteke. Efekturik onena, kolore kopuru murritza atzealde neutro baten aurrean ipiniz lortzen da. Kolore biziko gainazalen argazkiak egiteko, esposizio denboraren kalkulua kontu haundiz egitea komeni da. Gainazala txikia naiz haundia izan, esposizio denboraren kalkulua beti argazkiaren elementu nagusia izango denaren koloreak kontuan hartuz egingo dugu. Kolore harmonikoak harmonia adierazten dutenak dira. Oroar, kolore harmonikoak zirkulu kromatikoan ondo-ondoan egon oi dira. Horrela, magenta eta urdina kolore harmonikoak direla esango dugu. Baita magenta eta gorria ere, bata bestearen ondoan baitaude. Magenta eta berdea, ostera, kolore ez harmonikoak izango dira. Zirkuluan aurrez aurre daudelako gauza bera esan dezakegu gorriaz eta zianaz. Kolore baten tonu aldaketez baliatu zere, lor dezakegu harmonia. Adibiderik errazena zuri beltzeko argazkia da. Zuri beltzeko argazkietan, tonu aldaketak argiaren, kalitatearen eta norabidearen araberakoak izaten dira. Ezaugarri horiek eransten baitiote volumena eta sakontasuna argazkiari. Kolore beroek harmonia beroak eransten dute. Kolore hotzek berriz harmonia hotzak. kolore motelak zuria edo beltzana hasirik daukaten koloreei esaten zaie. Zuria daukatenei tonu altuko kolore deitzen zaie. Beltzez nahasirik daudenei berriz tonu basuko kolore. Kuadroa egiten ari garela, kolore kontrastatu asko aurkitzen ditugunean, argazki kamerak eta pelikulak hainbat ikusmen efektu lortzen lagun gaitzakete. Zuria, grisa edo bestelako tonu neutroko kolorea nagusi duen argazkiko koloreak biziago ikusten dira. Zeru lainotxuek, elurrak eta euriak moteldu egiten dituzte koloreak. Barrualdeetan errebotatutako argiak lehundu egiten ditu koloreak. esposizio denbora luzatzearen ondorioz, koloreak argitu egiten dira eta tonu altuko koloreak sortzen. Esposizio denbora laburtzearen ondorioz, koloreak ilundu egiten dira eta tonu basuko koloreak sortzen. Senatokiko koloreak alda daitezke argazki bat egiterakoan. Horretarako argazki kameraren objektiboaren aurrean argi iragazkiak ipini edota pelikula ezegokia erabili besterik ez dugu egin behar. Argi iragazki kolore estatuez beste bideo batean hitz egingo dugu. Gaur pelikula ezegokia modu sortzailean nola erabil ikusiko dugu. Dakizuen bezala, merkatuan bi motatako pelikulak aurki ditzakegu. Argazkiak eguzkiaren argia segiteko erabilioi dena, egun argikoa edo kanpoaldekoa deitua, eta tunsteno argiaz erabilioi dena, barrualdekoa deitua. Zer gertatuko litzateke, kanpoaldekoa barrualdean eta barrualdekoa kanpoaldean erabiliko bagenitu? Eguzkitan ibili behar den pelikula, tunsteno argiez argiztatutako barrualdean erabiltzen dugunean, kolore laranjako tonuak lortuko ditugu, edo beste modu batera esan da, tonu beroak. Argi fluorezenteak emaitza bitxiak ematen ditu. Pelikula, fluorestentez argistatutako barrualde batean ateratzeko erabiltzen badugu, lortuko dugun argazkiak tonu berdea izango du. Eguzkiak argistatzen duen toki bat ateratzeko tungstenozko argiez erabili behar den pelikula erabiltzen badugu, tonu urdinak dauzkan argazkia lortuko dugu edo beste modu batera esan da, tonu hotzak dauzkan argazkia lortuko dugu.